Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Eruke jauna, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, hoi jainko, egun horretan agertu zenien izarra, gidari zela, zure seme bakarra gentil berriei. Izan zaitez gurekin opera, eta eraman gaitzazu, sinismenez ezagutzen zaitugunok, zure aintzaren ederra, bete-beteak bezaltzeran. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de Isaías. Levántate, brilla Jerusalén, que llega a tu luz. La gloria del Señor amanece sobre ti. Mira, las tinieblas cubren la tierra y la oscuridad los pueblos, pero sobre ti amanecerá el Señor, su gloria aparecerá sobre ti. Y caminarán los pueblos a tu luz, los reyes al resplandor de tu aurora. Levanta la vista en torno, mira, todo esto se ha reunido, viene a ti, tus hijos llegan de lejos. A tus hijas le traen en brazos, entonces los verás radiantes de alegría. Tu corazón se asombrará, se ensanchará, cuando vuelquen sobre ti los tesoros del mar y te traigan las riquezas de los pueblos. Te inundará una multitud de camellos, de dromedarios, de Madián y de Efá. Vienen todos de Saba, trayendo incienso, oro y proclamando la alabanza del Señor. Palabra de Dios. Todos responderemos, se postrarán ante ti, Señor. Dios mío, confía tu juicio al Rey, tu justicia al Hijo de Reyes, para que rija a tu pueblo con justicia, a tus humildes con rectitud.
que en sus días florezca la justicia, la paz hasta que falte la luna, que domine de mar a mar, del gran río al confín de la tierra. Que los reyes de Tarsis, de las islas le paguen tributo, que los reyes de Saba y de Arabia le ofrezcan sus dones, que se postren ante él todos los reyes y que todos los pueblos le sirvan. Él librará al pobre que clamaba, al afligido que no tenía protector. Él se apiadará del pobre y del indigente y salvará la vida de los pobres. San Pablo apostoluak Efesiotarrei, senideok, entzuni duzue jaurituaren grazia zuen artean zabaltzeko eginkizuna eman zaiela. Goi agaipenez ezaguterazi baitzait nire Kristoren misterioa. Lehengo denboetan gizonei jakinerazi ez zitzaien misterioa. Orain espirituaren bitartez arren apostolu santuei eta profetei agertua izan zaien bezala. Jesucristorengan ondorengeraren kide direla. Alegia, atzerritarrak ere berri onaren bidez korpuz beraren ataletan agintzari beraren oinordeki dela. Jaunak esana. Jauna zuekin, Jesucristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Herodes erregearen egunetan jaio zen Jesus Judako Belenen, eta orduan mago batzuk etorri ziren sortaldetik Jerusalena, galdezka, non da jaio berri den judutaren erregea. Haren izarra ikusi dugu sortaldean, eta hemen gatoz bera gurtzera. Hori entzunik, larritu zen Herodes, eta Jerusalen guztiarekin batera, eta apaiz nagusiak eta idazkariak bildu, eta Kristo non jaiotzekoa zen galdetu zien. Haiek erantzun, Judako Belenen, horrela dauka profetak idatzirik, eta zu Belen, Judako bazter hori, etzera inolaz ere Judako herri nagusietan txikiena. Zugatik aterako baita agintari bat, eta nire herri Israelen hartzaile izango da. Orduan Herodesek, mago haiei isilkadei egin zien, izarra noiz agertu zitzaien jakiteko ahal bezain ondo. Eta Belena bidali zituen esanez, zoazte eta jakin arduraz aurraren berri, eta arkitzen duzuenean, esaidazuen eri, Neronek ere joan da gurtu dezadan. Haiek erregeri entzun ondoren joan egin ziren, eta bat-batean sortaldean ikusitako izarra aurretik jarri zitzaien, aurra zegoen lekuaren gainean gelditu arte. Izarra ikusitakoan bere aldiko poza hartu zuten, eta etxean sarturik aurra hartu zuten, Maria bere amarekin, eta austez jarririk gurtu egin zuten.
eta beren kutxak irekita erregaliak eman zizkioten, urrea, intzensua eta mirra, eta Herodesengana ez itzultzeko albistea ametsetan harturik, beste bide batetik joan ziren beren lurraldera, jaunak esanak. Errege eguna, edo liturgikoki, epifania agertundea ari gara ospatzen. Eta gaurkoan, esango nuke batez ere, 3 gauza hartzen ditugula gogoan. Lehenengoa, evangelioan entzun duguna momentu historiko bat, Jesusen jaiotzaren inguruan agertzen zaiguna. Jesus jaio eta berehala evangelioan esaten digu hartzaileak joan zirela ura bisitatzera. Han inguruan zeuden hartzaileak izan ziren aurrenekoak. Baina gero ere aipatzen dizkigu gaur modu berezian gogoan hartzen ditugu 3 mago hauek. Urrutitik aiatu zirenak, ekialdetik, eta pentsatu behar dugu, hango ikuspegitik ikusita, da guretzako Jerusalem, Israel, oso ekialdera dago, baina handik haratago nola baitere esateko heldu ziren, handik urrutigotik, handik ekialdera oraindik gehiago aiatu ziren edo aritu ziren 3 mago haiek, nola baitere Jesus adoratzera bateko izar bat ikusita, horregatik normalean beti konsideratu izango dira segurezko zoroastrikoak edo Persiako erlijio hartakoak izango zirela. Izarra ikusi eta haren atzetik joan ziren Jesusengana. Eta gu gaur egun honetan gogoan hartzen ditugu 3 mago haiek. Eta eskatzen diegu baita ere guk ikus ditzagula izar horiek Jesus arkitzeko. Askotan, ez da erresa, gure garaietan, Jesus arkitzea, izar gutxi, argi gutxi, eta eskatzen diogu izar horiek ikus ditzagula beti bere jarraitzaile izan gaitezen, beti bera arki dezagun. Eta albali badegu ere, gure ingurukoentzako izan baita ere Jesus arkitzua izateko hobeki. La segunda cosa que tenemos en cuenta hoy en este día de la Epifanía y en esta adoración que tenemos en cuenta de los magos es que el mensaje de Jesús, que la salvación, su evangelio, su buena noticia, es no solamente para un pueblo, como muchas veces se pensaba en Israel. Había una concepción bastante generalizada, no se puede decir que todo el mundo pensara eso, porque no se puede decir nunca, no hay que generalizar totalmente nunca, pero sí que había una concepción bastante extendida de que cuando llegase el Mesías, cuando llegase el Salvador, iba a poner a Israel por encima de otros pueblos. Lo iba a libertar, iba a hacer un pueblo poderoso, un pueblo grande, que iba a tener a otros pueblos debajo de sus pies, como habían estado ellos, debajo del imperio helénico o debajo de los romanos estaban en aquel momento, etc. Sin embargo, llega Jesús y el mensaje que transmite en toda su vida es que todos somos hermanos. No quiere que un pueblo esté por encima de otro, una cultura domine la otra, uno se ponga encima de otro, sino que quiere Jesús que nos sintamos hermanos, hijos de un mismo Dios, y que nos queramos unos a otros, respetándonos, queriéndonos, conociéndonos, es algo fundamental en nuestra religión. Y en este día de hoy, aquella adoración de aquellos magos lejanos nos lo trae a pensar en esto que, de una forma gráfica, vamos a decir, aparece esta universalidad del mensaje de Jesús. No solamente fueron judíos que había alrededor o que habían leído los profetas y el Antiguo Testamento, sino que acudieron desde lejos gente de otra cultura, gente de otra religión, a adorar a Jesús, reconociéndole como alguien especial. Esto a nosotros nos recuerda también la universalidad, como decía, de su mensaje y la universalidad de la Iglesia. La Iglesia es universal, es católica. El católico no significa, pero no sería un sinónimo de cosmopolita en el que todo da igual. El catolicismo, la universalidad de la Iglesia, la universalidad del mensaje de Jesús se arraiga en cada cultura, se arraiga en
cada idioma. Por eso vamos a decir que estimar lo propio, cuidar lo propio, es algo muy conveniente que va muy de la mano con la universalidad, siempre queriendo, respetando también todo lo demás. Es esa mentalidad que quiere Jesús, que nos sintamos todos hermanos, pero también con esa identidad de cada uno. Y finalmente la tercera cosa que quería citar en este día de la Epifanía, en este día de los Reyes y los Magos que estamos celebrando, es también el hecho de que hoy celebramos precisamente esa palabra que decíamos, Epifanía, que significa manifestación. Se manifiesta Jesús ante, vamos a decir así, todo el mundo. Y no se manifiesta de una forma que una mentalidad humana podía haber previsto. Seguramente, por eso muchos no le reconocieron. Si hubiese aparecido entre terremotos, entre rayos y truenos, con unos ruidos tremendos en el cielo y una figura que llamase la atención o diese miedo, seguramente lo hubiesen reconocido más fácil. Pero Dios no se manifiesta de esa manera. Se manifiesta en un pequeño portal, un niño recién nacido entre animales, y de esta manera también nos quiere hacer entender ese mensaje de amor fundamental. No nos quiere aplastar, no nos quiere asustar, no quiere imponerse ante nosotros. Dios, aunque es el Todopoderoso, aunque es el Creador de todo, quiere mostrarnos su amor, quiere que nosotros le respondamos con amor, quiere que nosotros, como Él nos enseñó toda su vida, nos queramos unos a otros. Hoy eskatzen diegu bada gure jaunari gaurko egun honetan, eta honekin bukatuko dut, batez ere ekialdeko elizan oso modu berezian ospatzen dute. Hau da, abenduaren 25 baino garrantzia handiago ematen diote gaurko festa honi. Haiek Bilbeltzaren 7, hau da, bihar ospatuko dute, ekialdeko kristauek, bai katolikoek, bai ortodoxoek, eta garrantzia handiago ematen diote jaunaren agerpen horri. Eskatzen diegu bada jaunari agertu dadila gure bihotzetan, ekar dezaigula bere maitasuna, erakus dezaigula jainkoa eta lagunkoa berak erakutsi digun bezala maitatzen. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu bakearen alde, Katoikoaren bakea nagusi izan dadin gure bihotzetan, gure etxeetan, gure herrian eta mundu zabalean. Eska dezaiogu jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santu honetan. Gaurko meza santu honetan bereziki, Feliciano Mundain, ere 9 urrena, oskatzen ari geran honetan, Jose Miguel Ariz Navarreta, handala egun gutxi Tolosan hil zaiguna, eta gurekin egin beste aldizenen egon dutena, Nekane Elordi eta Ostokaizko
difuntuak jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egitezaten. Eska bezaiogu jaunari. Bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Begira jauna, begionez, zure elizaren doa jauei. Ez dizugu hoietan urre, intzensu eta mirranik eskaintzen, baizik hoiek adierazten duten Jesu Kristo gure jauna, opari egingo dela eta janari emango zaiguna, errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Jauna egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nonahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri. Kristo dagoen gure salvamenaren misterioa gaur agertu duzu, herrialde guztiei argi egiteko, zure semea gure izate hilkorrean agerturik, berriztatu egin gaituzu, haren jainkozko algi iezkorraz. Horregatik, jaingeru eta goien geruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu.
sartu zerabai jauna eta santotasun guztiarekin hori. Egitzazu bada santu ogiako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogiatu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok kontatik, hau bere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere odolenari. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarkitzari onartu behituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goak jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu gaitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Era berean izango goak jauna Kristeko itxaropenean badiran gure sendeak eta hildako guztiak ere. Bereziki Feliziano, Jose Miguel, Nekane eta Ostogaizko difuntuak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkiluaren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia Tobansuarekin, haren senar Jose Saltuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenga, zuri aita jakoeko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan ezagun.
atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emain duzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure esanada apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea. Hona hemen jangoikoaren dintotxaura munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila dituak.
Egin dezagun otoituz. Jauna izan dezagula lagun, zure ardia, non nahi eta beti. Ospatu dugu misterio bere garbiz, sakon dezagun eta maitasun gartxuz onartu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, eta egun ederra pasatu guztiok jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztialdura gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren gehan. Aqui.